Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo, ongietorriak magazinera bertze egun batez, gaur otsailaren 16. eguna dugu, hortzeguna, gero juebintxo, eta guk gure partetik hemen arratsalde honetan bi elkarrizketa. Izanen ditugu lehenik eta behin, kulturarekin zerikusia duen kontu batetaz arituko gara, Eider Saezekin, bera, Nogen taldeko abeslari ohia da, eta orain bere bakarkako ibilbidea hasi du. Dagoeneko 3 kanta plazaratu ditu YouTubeen, orain azkeneko bat berriki, gainera egiarran bisita handitz dituena, elkarrekin gaudenean izenekoa, gainera ikusiko duzue, bideo aldetik, ikusentzun aldetik ere, zainduta, txukun egindako bideo batekin, bera kontatuko digu, bere ibilbide horren nondik norakoak zein diren. Bigarren elkarrizketan berriz, bertze kontu batekin, erabat deus ere ikusteko ez duen zerbaitetaz arituko gara, kasu honetan kapitalismoaz eta bertzelako arazo egiturazko, ez? Kontseilu Sozialistako eta Etxebizitza Sindikatuko jendearekin egonen gara. Jonerekin eta Ikerrekin kasu honetan kontatuko digute bizitzaren garestitze honen atzean. Zer dagoen nola irakurtzen duten haiek errealitatea momentu honetan, eta testu inguru horretan zer duen ikusteko duen non kokatzen den etxe bizitzaren problematika. Haiek kontatuko digute asko zobe guzi hori. Hori baino lehen gaitezen betiko edukikin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1903 urteko otsailaren 16an Kubako gobernuak uharte horretan Estatu Batuetako ontzi base bat ezartzea onartu zuen. Baina 1959an Fidel Castro Kubako lehen ministro izendatu zuten eta Kubako iraultza egonkortu zen horrekin. 1983an Euskal Telebistaren emisioak hasi ziren euskaraz. Eta 1989ko otsailaren 16an Abdullah Öcalan politikari kurdua eta PKKren sortzailea, haren herrialdearen aldeko mugimenduaren buruzagi ezagunenetakoa, atxilotu zuten terrorismo eta traizio salaketapean. Gozen gaurko lerroburu nagusiekin. Manifestazio jendetsua egin dute Iruñan funtzio publikoko sindikatuek deitutako lanuztean. Autogobernua erabiltzeko eta negoziatzeko eskatu diote foru gobernuari. Bortzigietako osasun langile alkatek eta zenbait herritarrek agerraldi egin dute Lesakako osasun zentroan. Eskualdeak bizi duen osasun arretaren inguruko arazo larriaz ohartarazteko. Tafallako suhiltzaile etxe berriko lanak datorren uztailean hasiko dira. Lurralde koexioak 900 euroko diru laguntza emango du persona bakoitzeko salgaiak eta bidaiariak errepidez garraiatzeko gidariek gaitasun profesionalaren agiria lortzeko. 15 gazte musika ekintzailetza ikastaroaren 3. edizioan trebatuko dira, sektoreak nola funtzionatzen duen, disko bat nola editatzen den edo bira bat nola antolatzen den ezagutzeko. Florentino Goñi Baztango alkategaia ezkerrako zinegotzi izango da zurekin Baztango zerrendaburu. Baztango EH Bilduk aste honetan egindako batzarrean onartu du Fernando Ambustegi Goñi 2023ko udal hauteskundetarako Baztango alkategai izendatzea. Ikus dezagun baitere agenda kulturala. Zegunean, Nafarroko Antzerki Eskolan 7etan, Bertso Aroa zikloaren barnean berriro ere Anonim Popular emanaldia. Larun batean, Ameketan, Bertso Aroa zikloaren barnean aurrentzako tailerra, Bertso Jasa, bat-bateko solasa izenekoa. Eta Eskabidean taldeak kontzertu eskainiko du, era berean larun batean, atxaldeko 6etan Txantreako Malatesta pizzerian.
Iruinkoak eta igandean, Iruinkokoa, Iruñeko inauteri euskalduna. Otsailaren 19 igandean, egun osoan zehar izanen da, joan ikustera. Eta guazen azaletako albistekin, zer agertu den azaletan. Diario de Notiziasen kasuan, lerroburu nagusian, Akzionak eta Plug Powerrek hidrogeno berdezko planta bat instalatuko dute Zangotzan. 26 megabatioko edukiera izango du eta Rocaforteko parke eolikoaz hornituko da. Biomasa plantaren lurrak eta instalazioak aprobetxatuko ditu. Horrez gain, argi berdea eta 80 hektareako 2 eguzki plakei habilitasen. Argazkian Nafarroko Palazioaren aurrean egindako kontzentrazioaren irudiak, gutxieneko zerbitzuek grebak administrazioan duen eragina baldintzatzen dute. 17,4ko langabezia, hezkuntzan 14,2koa nukleoan eta 10,6koa jarraipena osasungintzan. 4.000 pertsona manifestazioa egin zuten zerbitzu publiko duinaren alde. Berri gehiagotan, auto elektrikoak hornitzaileen duen eraginan geldiaraztea du helburu Nafarroak. Volkswagenekin lan egiten dutenen kopuru handienari eutsi nahi diote. Osasun sailak medikuei esan die akordioa lortzeko ezinbestekoa dela esklusibotasuna ez aldatzea. Eta azkeneko berria, Nafarroak sexu transmisiozko gaixotasunen 1.118 kasu erregistratu ditu 2022an. Diario de Navarran berriz, Nafarroak eta Volkswagenek hornitzaileen parkeko 10.000 enpleguei eusteko erronkari heldu diote. Auto elektrikoak fabrikatzeak hornidura esleipen berriak ekarriko ditu. Argazkian manifestariak sarasaten eta izenburuan funtzionario nafarrek kalera eramaten dute protesta. Foru administrazioaren grebak 14,2ko jarraipena izan zuen eta osasunean 10,7koa izan zen. Berri gehiagotan, bikotekide ohia baitu eta bortxatu zuen gizon bati zigorra murriztu diote. Gertakariak Iruña herrian jaso ziren eta gorenak bai da bai edo baietz da bakarrik baietz legea aplikatu zuen. Gara egunkarian, Nafarroko grebak zerbitzuetan eta enplegu publikoan jarri du arreta. Administrazioko langile askok bat egin zuten osasunbidearen egoeran ardatz nagusia izan zen lanuzterako deiarekin. Argazkian, berriz, Nikola Sturgeon. Izenburuan Sturgeonek lekuko eman dio Eskoziari. Eskoziako ministro nagusia eta SNPko buruak harrituta utzi zuen atzo mundua dimisioa eman zuenean 8 urtez gobernuan egon ostean. Berri gehiagotan, Felix Esparza, 36ko sarraskia aurreratu zuen krimena eta bankuen eta energetikoen gaineko zergak bilduko dira. Eta berri egunkarian, Nikola Sturgeonek dimisioa eman du. Eskoziako lehen ministroak adierazi du luzegi jo duela agintaldiak. Eskoziak dituen erronkak kontuan izanik indarra duen norbait behar da lan honetan, errandu. Jardunean jarraituko du SNPek ordezkoa aukeratu arte. Sturgeon dimisioaren berri ematean atzo Edinburgon argazkian. Eta berri gehiagotan, sektore publikoa greba Nafarroko administrazioan lan uztea egin dute Labek, UGTek, Komisiones Obrerasek, ELAK eta Esteilasek deituta. Prekarizazio prozesua salatu dute karrikan. Erregaien deskontua desagertzeak inflazioa handitu du hegoaldean, bertze berri batean, eta Castillo Suarezek Alaska poema lana aurkeztu du bere 7. poema liburua. Eta Euskal Herria irratian akitzeko Izadi Bujanda, ELAko ordezkariaren hitzak. Protestaren arrakastak erakusten du grebaren beharra. Foru administrazioaren grebaren arrakasta azpimarratu dute sindikatuek. Alboko berrian, Plaza Olako bidearen trazadura aldatuko dute Berri Obeitin, eta azkenik, Igor Elortzak eta Rafa Ruedak Anonim Popular aurkeztuko dute gaur Iruñan bertsoaroaren zikloaren baitan. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur berdintxu jarraituko du eguraldiak. Eguzkitsu eta eguerdi parterako giroa goxatuz joanen da. Goizeko lehen orduak ordea hotzak izanen dira eta zeropeko balioak izanen ditugu Araba eta Nafarroko leku haunitzetan. Goizean zehar temperatura igotzen joanen da, baina atxaldeko lehen orduetan haizeak ipar ukitua hartuko duenez, kostaldean eta inguruko bailaretan maksimoak ez dira atzoko balioetara iritsiko.
Kantauri isurialdean beroenak 16 graduren bueltan geldituko dira eta Mediterraneo isurialdean 15 graduren azpitik. Bihar eguzkitsu jarraituko du aroak. Egun sentian lainogune batzuk sortu daitezke, barnealdean eta kostaldean hodei maskal batzuk agertu litezke, baina gainerako orduetan zerua ia garbi agertuko da. Temperatura maksimoetan gora behera handirik ez orokorrean, baina baliteken Kantauri isurialdean ostegunean baino koxka bat gorago gelditzea. Goizeko lehen orduak berriz hotzak izanen dira eta hegoaldean izotza eginen du. Haizea goizean ahul eta aldakor baino hego ukitu txiki batekin, arratsaldean eki ukitua hartuko du batez ere kostaldean. Hilak 29 ditu, eta gu hilargi argitan, dena ondo dago hemen elkarrekin gaudenean, sukaldean elkarrekin dantzan, eta urtebetetzetan. Dena ongi dago hemen elkarrekin gaudenean. Bueno, Eider, ez dakit nire hautsean zurean bezain ongi egiten duen belarrira. Bueno, hori zen hain zuzen ere, Eider Saezen azkeneko abestiaren estribilloko, leloko letra, dudik gabe aitulenik kanta, ez pentsa nik egin dudan bezain kutrea denik, askoz, hobea baita kanta hori. Eta hain zuzen ere, Eider Saezek, abeslari honek, hasi duen ibilbide berria zarituko gara, gaur solasean, hain zuzen ere, kanta honen eskusarekin edo, berarekin, beraz, arratsaldeon Eider. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, mil esker gurean egotegatik, zuri Eider. Lehenik eta behin galdetuko dizut Eider zuri berari, ea aurkezten alduzun zure burua, hau da, nor da Eider? Bueno, kaixo, ni Eider naiz, 24 urteko lazkaotarra, eta musika mundun ibilbide nahiko luzea okidetoain arte, baina arte nogen taldeko abeslari izanez, 2021 arte, eta tartetxo baten ondoren, bain ere bakarkako proiektua aurkeztu dut. Eta esan bezala, Gorkak esan bezala, elkarrekin gaudenean izan da aurkeztu duten lehenengo abestie, eta martxoak 24 aterako da disko guztie. Beraz, badugu diskoa, hori galdetu behar nizun ere bai, martxoan ateratzen da diskoa. Martxoan ateratzen da diskoa, martxoak 24, eta loratzen du izena. Eta, atera ditut beste bi abestiola aurrerapen bezala baita ere, elkarrekin gaudeneanen ondoren, baina elkarrekin gaudenean izan zen pixka bat etapa berria hau irekizton abestia, osake. Bueno, hortzen Eider Saez, nogen taldean, ez dugu aipatu. Egin ditu urte andana bat, 2021 bat, Eider okerrezpanago, erabaki zenuen nola baitere, etapa hori ustea, etapa aski, mamitsua onditzen dako eman duera, eta orai ibilbide berri bat. Segiz, ze sentsazio oraingoz bakarkako ibilbide honetan? Esan, sentsazio eta zitzaiteakon beti etortzen zezkit bi talde batetik urduritasuna, ze azkenen zu bakarrik hasten zeanen, bada beste erronka bat bezala ez daude talde baten babesen, baina baita ere askatasun asko. Proiektu hau hartu eta askatasun handikin, eta batez ere nire helburu ezan pixka musikakiko neuken maitasun hori berreskuratzea, eta nire buru inungo mugarik ez jartzea, sortze prozesuan eta abestiak iteko moduan. Eta orduan, esan oso pozik nago, emaitzakin, eta baita prozesue pila disfrutatu dut, osake oso eskertuta baita. Eider, guk nola baitere lurtarrok ez dugu ezagutzen nola funtzionatzen duten gauzoiek, hau nola izaten da, diskografika batekin sinatzen da kontratu bat, eta erraten da, aizu, egin behar dituzu, ez dakizen bat kanta martxorako, edo nola baitere zaudezu gehiago zure etxean modu bohemioago batean hor sortzen kantak inspirazioa etortzen zaizunean. Esan industria musikan artista desberdin asko daude, eta esan dituzun bi modutara izan daikiko, baina nire kasun pixkat modu bohemiogon izan da. Ni behin nogen utzita esan ez duen ezer jakin nahi musikataz, hori, neon ez duen oso etapa on baten, baina abestik idaztea beti izan da niretzako arnasbide bat bestela, ez? Nire gauzak burutik ateratzeko modu bat, eta paperen jartzeko edo pianokin idazteko modu bat. Eta nintzen pixkanaka abesti batzuk sortzen, eta erakutsi dizkion lehenengo hemengo lagun bati, beste inorri ez. Esaten, joier, hemen material hona, honekin zerbaitin daiteke, planteatu ez zerbaitik ja,
esan hon, jo, esan, ez dakit, zien niretzako, eta listo, hain ez da zien aterako, baita ondo. Eta halako baten hain nintzen hitzeiten, oain ere manaierra danakin, lehen nogenen manaierra zan baita, oain ere bada, baina berekin harreman handien auken, eta esan egon, jo, azketa besti hauek, baina, esan zuten, bializkiazu. Eta esan egon, bale, baina, lasai esan, ez ezkizu gustatzen, sin kompromiso. Eta gustatu zitzaizkion, eta esan zuten, jo, ikusten dut, lan indeik ez duela, ekoizle honekin, ze usten dut, roi oso antzeko dago ez duela, eta behi ere gustatuko zaiola zure lana. Esan, vale, biali jozu, eta berdin, sin kompromiso. Ez da zaizkio gustatzen baita ere, lasai esateko. Eta jarri ziten harremanetan Jimbokin, dala beste hauek ekoiztu ditun ekoizlea, eta bera Madrilen bizi da, eta justo izan lanen Madrilgo estudio baten. Eta esan zen, jo, zeba ezaten Madrila etortzen, eta hemen lantzen ditugu, eta hemen grabatzen ditugu. Ja estudio baten lanen nahola, jo, bea, earki, baina nahi hori esatez didazun, hilabete bat leno, eta ez duen esperoko. Eta orduan, pixka bat hola jungea abestik sortzen, inorrekitzekin, nire ingurun ere ez, nire lagun mine bakarrik, eta nire familik, eta baina ez du nahi izatea zerbait jakinez, horre baita beste presio bat jartzen dizu, ez? Eta nire egun, lasai gauzakin, nire modua, lasaitasun osoz, eta gero ikuste bagenun material hona zeola, hori ateratzen zungo ginen. Eta pixka bat hola gertatu da dana, bai. Eider, aipatzen duzu presioa, musikaren munduan eragiten duen zerbait da, erran nahi dut, ez? Karo, igual, CD bat demagun, ez? Ateratzen duzu diska bat hasiera batean, eta badu oihartzuna, badu erantzunona, eta gero, sumatzen dire gauza horiek, karo, jendea gero gelditzen da espektante ez, zer da egingo duzun urrengoa. Eta, ostra, pentsatzen dut, hori ere jakin bar dela eramaten, eta ez dakit errexegia den. Bai, guztiz beha galdera ez diatein, eta oso galdera hona, ze adibidez nik nogen usteko erabaki hartu nunen, danak mundu guztik esatezte, guain zer atera bartezu, zer haitzu bakarrik, eta zara, ez duain, lasai nahi eteon. Baina bai zaun espektatiba hori, espektazio hori, zerri mardo urrengoa, eta nire burun, ez zion inungo urrengo ikosa, lasai nahi eteon, eta izan bardona, izango da, eta listo. Baina egia presio horrek, nahi behintzat eragin izan ditela, nik grabatu nun diskoa zan bigarrena adibidez baita ere. Eta, karo, hortzatu ez dira, ibilbide batetik, oain, bigarren diskoa bat atera bardezu, eta zer aterako dute. Eta badago presioi, izan bardu aurreko baino hobea, edo inbarrauket aldeten hobena, eta orduan, oain, ere bakarkako proiektu honetan, banekin, jendea behi da egon zitekela, iten nun horretara, baina horregatik ez nion inorri esan prozesun zehar. Nahi nulako, jendek esan zena, alde batea dutzi, eta gero esoia preokupatuko nez, baina behin abestikin da daudenen. Hau da, abestikiteako eta sortzeako garaien ez nun nahi kanpoko inputik izan. Nahi nun izatea, zerait nerea, zerait pertsonala, eta ni representatzen dauena. Eta gainera, Eider, usten duzula zuk bera ere pertsona bezala gozatzetik musikarekin, ez? Erran hori da gertatzen dena, karo, zu baldin bazade zuri begira edo presioiekin, gertatzen dena da, zure pasioa nola baitere, momentu batean despistatzen duzula, eta orai aipatzen duzuna, nik uste zuk hori bilatu duzula, ez? Erran, aizu, egin barru gustatzen zaidana, rekonziliatu nola baitere horrekin, ez? Hori da, bai, eta prozesuaz disfrutatu, ze azkenen, kanpoko gauzetan pentsatzen baldin mazoia fokoa ez dago musikan, eta fokoa ez dago zuki nahi dezun hortan, ez? Eta ez, estudion baita, lasaitasun guztikin, jute ginen goizetan, gero nire Madrien grabatu genuen, nire lagun batan zeon bizitzen justu, esan jo, etorri zaiz estudioa, iztea nola joan ez, etorri estudioa lasai, hemen gaude lasai musika iten, inungo presioa, eta niretzako oso prozesu politxe izan da, hori, partekatu izan detelako, beretan maite deten jendekin, eta indetelako, beretan nik nahi nuna, eta nik maite detena, beste zertan pentsatu gabe, orduan, alde hortatik oso pozinaz, olako esperientzi bat, nik uste behar nula, berez ere esateko, venga, guazen. Eider, zertaz solasten dute oraingoz ezakit zure kantek, badago gai bat, Eider solasten dira? Bai, esango nuke abesti guztik oso pertsonalak diela, eta bada nolabaiteko gai zentral bat, diskoak izena du loratzen, eta abestik pixka bat jasotzen dute, nire azkeneko urte hauetan, nik ulertzen dut,
nerabezarotik edo heldu arontara pasatzeko etapa hori, loratze bat bestela, ez? Ezoa zure burue deskubritzen, pixka jakiten bat zerri nahi dez, zer ez beti nahi, zein ez ziten ere bizitzakin, krisi horiek danok okitzen ditugu. Eta nahi olako zure gertatu zait, eta abestitan hori islatzen da. Egia da, aurrekoaren nintzela, abestik entzuten danak banan-banan, zegoain gabiltz zuzenikokin eta hori dana, eta bai aurkitu dut oso gai zentrala dela maitasuna, baina pixka bat zentzu orokorren ulertuta. Zenia egiz, abestik idazten hasi nintzenen niretzako, gehienak tristek ziren. Osea, ez dut gezurrik esango. Momentu hortan neolako eta hori atera barra neukelako, ez? Baina gero, pixka bat, aritik tiraka eta hor, estudion bolta batzuk ematen egon ginen, iritzizan momentu bat, ikusenek esan zela, bueno, Eider, jazta. Osea, abesti triste, jazta. Osea, goazen bilatzea, ze gauza ona baita gabe. Bai, egia esan oso gauza ona asko pasatzezkit baita ere urte hauetan, ez? Eta ari hortatik tiraka, bai ikusi dut, hori, maitasuna dela importantena eta benetan mugitzen gaituna, ez? Eta askotan jartzen diogula fokoa gauza tristei edo gauza negatiboi edo zergatik hartzen zarita uneri edo hau bestera bat egin ezaken edo dana dalakoa, eta azten askotan gauza politxei daukaten balioa ematez, ez? Orduan, hori izan daiteke gai zentral bat, baina pixka bat hitz egiten dute gora bera horietaz, ez? Pixka bat zure bizitza, zure esku da honen, esaten duzuen, ostras, noa jo nahi dut, zer auki nahi nire bizitzan eta zer ez. Orduan horregatik da loratzen baita ere. Loratzen, oraingoz, ez dakite Eider hemendik urte batzuetara txiste txar bat egin bat nuen, ximeltzen aterako den. Izan daiteke, esperet ez. Uragei urterekin hor, Eiderren ximeltzen dizka. Ez, tonteriak aparte, Eider, gauza onak, beraz, maitasuna gauza eder horietako bat da. Atzo San Valentin zen, ez dakit hori gauza on baden, Eider? Egia esan, holako egunek ez dikit asko ospatzen, osea, enteratu nintzen San Valentin zala, Instagramen sartu nintzelako, eta ikusen olako zena behira, San Valentin. Baina ez nahiago eta egunerokotasun baten gauza onak eskertu, eta maitasunez jokatzen iten guzti. Hain zuzen ere, atzo ez, duela hilabete pare bat uste dut atera zenuen kanta hau, elkarrekin gaudenean, hau ere bai, gai horretaz akaso bereziki, ez? Diharduen kantetako bat, ez dakit, zer kontatuko zenigun kanta abesti honetaz? Abesti honekin oso argi nauken abesti honek hola izan behartzula, ez? Oso argi nauken oso gitarreroa izatea nahi nula, ze aurretik nintzen konposatzen gauzak pianon. Eta ni jotzen pianoa, basiko, eta gitarra baita basiko. Baina, baroken idea bat, nondik eraman nahi nuna bestia, eta esan nion nire lagunek gitarrista dela beha, esan nion hau nahi dut. Eta ateraz dituen akorde progresiok, eta gero melodia tita seitun ateraz daiten, eta oso azkar sortu zen abesti bat da, eta hori, letrak islatzen du pixka bat, pertsona bat ezagutzen dezunen, igual orokorren nola idealizatzen ditugun pertsonak eta gauzak eta egoerak, baina denbora pasatzen den eran, nola lurrera ekartzen dituzun, ez? Eta aztezan ikusten, gauza onak, gauza txarrak eta hori dana. Baina importantena dela, elkarrekin zabetenean ondo sentiarazten bazaitu, hori dela azkenen garrantzitsuna. Eta pixkat, hortaz hitz egiten du letrak bai. Nola baitere, akaso maitasun, ez dakit, emozio gehien duen maitasun horretatik, pasatzen denik bigarren maitasun batera, gazteleraz ez, enamoramientotik, amor batzuk erraten duten, hortara pasatzen denean, ez? Eta hala ere hor garrantzitsuena dela, elkarrekin gaudenean ongi gaudela, pixket hortaz, igual zelazen, sukaldean dantzan, aipatzen zenuena. Bai, hori da, azkenen da, idealizazio edo hasierako emozio lurrikara hortatik, pasatzen zean egin lasai egotea, eta esaten duzu, ostras, eski lasai egotea da, ondo egotea, eta lasai egotea baita, maitasun hori existitzen dela, ez? Haiez, asko hartzen denik nire esperientzia pertsonaletik, baina nire lagunetatik baita ere, eta justo horreko batek komentatzen zitik, eski bain lasai nau, eta ondo nau, eta hau ez duen ezagutzen, eski hori da, maitasune, lasai egotea, ez dauk ez egon barra gora, bera, bueltaka, ez, lasai eta ondo baldin bazaude, hori da, bilatzen deuna. Eta aldiz, kanta hau ez dakit noiz aitu beharko genuen, ez dakit igandea txaldetan aitzeko den edo gehiago larun bat gauetan aitzekoa? Nik uste dut hori pertsona bakoitzan arabera dela.
jendek esan dit, larumat gauetan hola, juergan eta jarri izan dutela, eta... Bai, niri iduritu zait, iduritu. Ni ja hasi naiz pixka eta ben, lanean nintzenean. Bai, dantzagarri da, eta nik uste ondo sartzen dela, ez? Edo egune hasteko edo entzuten baldin badezu dalo, venga, ba, aurrea. Orduan, bai, igande atxaletak entzuteko gehiago igual da, atera deten bigarren abesti bat, 23 izena dona, jadala baladagoa, lasaiagoa, eta igande atxaletan dano gaudela pixka, bihar astelena, igual hori hobeto sartzen da orduan. Neri hain zuzen ere horrek harritu da nahikotxo, hasi naiz haitzen zure bakarkako ibilbide hau kanta honekin, eta gero haietu naiz 23 kantara, eta pentsatu, ostras, ze ezberdinak, gara nahi dut dire bi mundu, kanta bakoitza igualtzuk aipatzen zenuen, bueno, ezagit, bakoitzak ditugun mundu guzti horiek, ez? Bizke tristeagoak, baina baita ere alaiagoak. Hemen azpimarratzekoa den ikuste bertze kontuetako bat da, kasu honetan kanta honen baitere bideoa, ez? Hor egin duzuen lan audiovisual hori, ez dakit, nola izan da prozesu hori, grabaketa prozesu hori? Ba, nahi asko gustatzen zaiz, izan naiz kapaza edo aukiet eskumena mundu visual hortan baita ere, nik abestik errepresentatzen duten hori nik erabakitzea, nola ikusi behar dan hori bideo baten, ez? Edo nola eraman behar dugun hori bideo baten. Noski, lantalde oso politu batekin lan indet, Aiora Ponce da bea, baita niretzako garrantzitsu izan baita emakume batek grabatzea, ez dakit, behakin oso ondo eramaten naiz eta badakit behar daukela sensibilidade berezi hori, nik gauzak burun ikusten dituten bezala, gero hori errealitatea ekartzeko. Eta berekin lana nahi izan dut, eta elkarrekin gaudenean bideoako, eta baita ere Estribillos Tristes abestiaren bideorako. Eta elkarrekin gaudenean lehenengoa zanez, nahi nun nolabait aurreratu, ikusiko duzu lore pila bat ateratzen diela, nahi nun nolabait aurreratu kontzeptu edo tituloa zein zan, loratzen. Hori izan zen gauza bat, eta hortarako lore zoragarri batzuk eta estenografiako eskiara bat, dana lorez beteta eta hola, Flores para Venus lora dendako intzaizkiguten, eta nire iritsi gintzen, dana grabatu genuen egun baten. Eta, baina igual goizeko 6etan hasi ginen, eta hori, eguzki sartu arte. Eta iritsi nintzen, eta hasi ziren montatzen lorek, eta nik zaten, ostras, ze poliki, esketze sinisten, hau dala nire bideo bateako. Eta egia esan, alde hortatik prozesu hori baita oso poliki izan da, batez ere hori, nik aukeratu ahal izan detelako zenekin lani nahi nun, eta nola lani nahi nun, eta nik uste dut hori emaitzan baita ikusten dela, hori maitasunezin daudenen gauzak eta mimokin daudenen ikusten hori baita notatzen dela. Eider, zeita doz egongo zaren, princesilla punto bat ere baduela bideoak hor edurne zuri ematen duzu momentu batean. Bai, nik esaten ginen, zaten, bai, jarri hola etzan da, eta nik zen, gauza, baina, ez izan nahi Disney, ez. Bai, eta ez ondo gehitzen dela, ikusiko zu, eta nik, bale, pues, confío, palante. Bai. Ez, gero argazkia aski ederra eta berezia estetikoki iruditzen zait ikeragarria, eta gero haustendu aldi berean kantak ere bertze momentu batzutan ez, zutik zaudenean ere, bai. Hori da, bai, beste ritmo batekin, justo da britxen zatin, eta hori ez zeon planeauta, genuken esteoriboar moduko bat, baina justo hori ez zeon planeauta, eta momentu baten jarri genitun lorekola lurren, zen, etzan hortan, seguro, etzan da, zatera bardan hemendik. Bai, oso argi poliki da, eta jarri etzan da lorekin hola, eta botatzen zizkaten hola, petalo bezala, gauza bat. Disney ez, lasai ez da notatzen, eta botatzen zizkaten petala eta beti begia, eta nik uste hori izango ala, toma bakarra, begia ero ez zaitena. Bai. Ona. Bueno, bertze batean, loreak zutan edo, jartzen aldire, ez? Bertze toki jebiagoa emateko. Eider, kuriosidadea, leheno aipatu duzu, eguzkia sartu arte gontzinetela grabatzen, olako zerbait egitea zenbat denbora eramaten du? Denbora asko, aurretik baita ere denbora asko, hori, ni pixka bialzi nion zegeian euken, ze elementu nahi nun bai edo bai ateratzea, ze plano mota nahi nitun, eta behak bializiten bueltan, nik bialinen hori behak nola ingo luken, ze gauza bere ekarpenekin, Aiorak. Gero pentsatu genuen baita ere arropa, ze hori baita ere garrantzitsua izaten da,
Eta gero ja, egunen bertan, azkenen hori, ez dizut, egun oso bat. Euki genuen baita ere lokalizazioa, bi lokalizazioetan genuen, baina biak Bilbon zien, eta nahiko gertu zeuden bata bestean gandik. Ze bestela lokalizazio asko baldin badaude, egun bat baino gehiago pasa dezakezu, lasai, osake, bai, lan asko dago atzetik, ez dana hola ikusten lehenengo begira baten, baino, bai. Eider, euskeraz kanta hau, Bai. Estribillos Tristes, berriz, gazteleraz, diskan, bi hizkuntzak topatuko ditugu. Ez dakit hirugarren bat ere harpatuko dugun? Bi hizkuntza, momentuz bi hizkuntza bai. Inglesa, bueno, nik 3 hizkuntza azkit, inglesa baita ere, eta momentuz kanpo utzi nahi izan dut, nahikoa neukelako bi hizkuntza hauekin, eta abesti asko idatzi genituen diskorako, baino gero diskorako 6 aukeratu ditugu bakarrik, zuzenekotan gehiago joko ditugu noski, baino diskoa nahi nuen izatea 6, ondo egindako 6, gustoa guztiz atopena on 6 abesti horiekin, eta bai bi hizkuntzak, euskera eta erdera. Bai. Dakit galdetzen aldizudan, bertze kontu batekin gehiago musikala inspiraziorik baduzun diska honetarako, edo zure kantetan ez dakit, referentziaren bat edo izaten duzun? Bai, egia esan bai, ekoizleinik pasatu nion lista bat, Spotifyko zerrenda bat, horietakoa danok dauzkeuna, eta batez ere zerrenda hortan zeuden, nahi asko gustatzen zait Olivia Rodrigo, rollo akustiko, gitarra aldetik eta hola dauken sonidoa asko gustatzen zait, lehenengo elkarrekin gaudenaren adibidez hori notatzen da, eta Paramore baita asko gustatzen zait, batez ere beraien lehenengo diskoa uste dela, Hayley Williams dauna ile laranjakin, Misery Businessen diskoa, eta hori baita ere nabaritzen da lehenengo abesti hortan, elkarrekin gaudenean adibidez, eta gero, Estribillos Tristes adibidez poperogoa da, desente poperogoa da, udatiarragoa, eta beste rollo bat dauke, eta hortarako asko gustatzen zait, nik popa asko entzuten dut, Dua Lipan estiloa, azkeneko diskoa, Future Nostalgia, pixkat bi mundu horietan sartu, bai. Inspirazio horiek beraz, diskonetarako, gu aitzinatu gara, martxoan aterako da. Martxoan ez dakit data zehatz batean edo martxoan zehar? Bai, martxoako 24. Hori da. Martxoako 24, beraz, hortzen, lortzen halko da adi egon, edabideetan eta seguro entzungo dugula, izanen dugu disko horren berri, eta gero, dendetan ere bai, eskuragai, YouTubeen eta sareetan ere bilatzen halko da, baita ere, Eiderren beraren Instagramean, bertzeak bertze, eta gu, ez dakit, bertzerik gabe, gomendatzea elkarrekin gaudenean, abestia haitzeko, hortzen, oraingoz behintzat, Eiderrek kaleratu duen, edo YouTuberatu duen behintzat 3 kantetako bat, eta hori zen, Eider Saez, bere bakarkako bide honetan, oraintzen, nolabait ere harribitxi horiek, jartzen aditu duenak gure esku, eta gaurkoan hemen, guri kontatzen bere berri. Eider, mila esker handit. Eskerrik asko zuei, ondo segi. Eta guazen, Iruñeko udalerrietako albistekin. Uharteen energia komunitate bat eratzeko partaidetza prozesua abiatu dute. Gure energia gure ingurukoentzat, izenpean udalak parte hartze prozesua abian jarri nahi du bizilagunekin batera energia komunitate bat sustatzeko. Uharteen kontsumitzen den energiaren gaineko ardura hartu eta beren energia propioa sortu eta autokontsumitu eta kudeatzeko. Barainainen natura eta espazioa ikastaroa, Barainaingo liburutegian izanen da martxoan zehar izena emateko azken eguna otsailaren 28. Informazio guztia Barainaingo udalaren webgunean eskuragarri, nola ez? Iruñean gizarte zerbitzuen arloko programen erabiltzailei zuzendutako berariazko prestakuntza ekintzak emateko kontratua esleitu da. Prestakuntza hori herritarrei laguntzeko berezko egiturak indartzeko planteatzen da, udaleko gizarte zerbitzuen bitartez.
Baita ere autobus geltokian erraldoi eta buruhandiek okupatzen duten lokalaren mantentze lanen eta zerbitzu komunen gastua baimendua Nafarroko urteko KPI-aren arabera, kalkulatzen den zenbatekoa 56.000 eurokoa izanen da, 2023-rako behintzat. Eta Iruñeak bat egin du Tejiendo Redes hitzarmenarekin, artista gazteen sorkuntzak zabaltzeko eta haien profesionalizazioa sustatzeko. Udalak Madrilen sinatu du hitzarmena, Espainiako bertze udal batzuekin eta gizarte gaietako ministerioko gizarterearen institutuarekin batera. Etxebizitzaren kontua gazteei bereziki ukitzen digun afera bat, ojo ez dut nahi erran bakarrik gazteei, baina kaso gazteei hurbiletik ukitzen ari digu orain, etxea topatzeko zailtasunak izaten ditugu, handana kasu handitzetan, baino ulertzen alda hau testuinguru orokorrago bat gabe, nolabait ere sistema bera, zalantzan jarri gabe, batzuek kapitalismoa ditzen duten hori gabe, badirudi hain zuzen ere, halako zerbait dela kontseilu sozialistak eta etxebizitza sindikatuak partekatzen dutena, nolabait ere egiturazko analisi hori, baina nik baino aixo be azalduko digute, hain zuzen ere, haiek beraiek. Eta horretarako, kontseilu sozialistako jone dugu gaurkoan hemen, atxaldeon. Atxaldeon. Eta kontseilu sozialistakoa izateaz gain, etxebizitzako sindikatukoa ere den Iker dugu hemen. Arratsaldeon. Atxaldeon, Iker, mila esker gurean egotegatik. Nolabait ere, saiatuko gara elkarrizketa hau pixket kokatzeko, hasieran testuinguru orokorra zoazten Jonerekin, eta gero hori balotuko dugu, zehazki etxebizitzaren kontu horrekin. Beraz, Jone, hasiko naiz galdera, pentsatzen dut nahiko galdera handi batekin, eta galdetu nahi dizut, ikusten ari gara orain, bizitzaren garestitzea gertatzen ari dela, 2008ko krisia horre izan genuen, eta ez dugu burua guztiz altxatu, ez dakit langileen egoera zu kontatuko diguzu baina prekarizatzen ari da. Erran dezakegu kapitalismoa ziklo berri batean sartu dela? Bai, zalantzarik gabe. Guk krisiez hitz egiten dugunean, edo krisialdiez kasu honetan, ulertzen dugu krisialdiak ziklikoak direla eta badituztela hainbat funtzio gizarte kapitalistan. Alde batetik bat hori da, gizartearen berregiturak eta bera, hau da, ekoizpen modu kapitalistak tope bat bilatzen du, edo topo egiten du tope batekin, eta hortaz, ekoizpen moduak aldatu behar ditu beste ziklo bati ekiteko, eta askotan hori izaten da teknologia berrien eraginez, bai? Baina, zentzu horretan beharrezkoak ditu hori aurrera eraman ahal izateko neurri batzuk. Eta askotan neurri horiek datoz instituzioen aldetik. Izan lan erreformak, hau da, modu azkarragoan jendea kaleratu ahal izateko eta bestelako lan baldintza batzuk ezarri ahal izateko. Eta bestalde, krisiek jokatzen duten edo daukaten paper garrantzitsuenetako bat ere normalizazioa bera da, bai? Nolabait ohitzen gaituzte eta ere gehiago generazio belaunaldi berriak ohitzen dituzte bestelako lan prekario eta bestelako lan baldintza prekario eta bizitzeko modu prekarioagoetara. Helburua izan daitekeelako nolabait hemendik urte batera belaunaldi berri hoientzat gaur egun prekariotzat jotzen dugun lan bat normala izatea edo zortedun sentitzea lana izate hutsagatik esate baterako. Eta ildo horretan guk bizitzaren garestitzea ulertzen dugu bizi bitartekoen edo bizibideen garestitze moduan. Agerikoa da, soldatek izan duten igoera oso eskasa izan dela, oso sotila zentzu horretan, eta aldiz bizi bitartekoen prezioek gora egin dutela benetan errekorri historikoak hautsi arte. Baina, esan bezala, krisialdi hauek ziklikoak dira eta datuak ikusten ditugunean ezinbestekoa da prisma pixka bat
haunditzea, ez, edo atzerago botatzea. Esaterako ari gara esaten azkenen 2 urtetan egia da agerikoagoa egin dela, baina elektrizitatearen fakturak gora egin duela ikaragarri 2 urtetan, baina 20 urteko tartea hartuz gero, Espainiar Estatuan 3 koizu egin da. Eta hori ez da azkenengo 2 urtetan gertatu den zerbait, ez? Askotan esaten da bai, pandemia dela eta, krisi energetikoa dela eta, edo Ukrainikoa dela eta, hau gertatu da. Baina, benetan, prisma hori hartuz gero konturatuko gara joera bat dela, kapitalismoak atzean duen logika bati erantzuten diola, ez? Eta logika hori da, hain zuzen, izatea etekin tasak mantentzea eta aldenetan igotzea. Are gehiago, azken 2 urte hauetan, oso agerikoa egin denean bizitzaren garestitzea bai elikagaien prezioan, etxe bizitzarena, hornidurarena, hor, benetan ikusi da, nola esan, ikusi da gogortu egin direla hauek, baina badela, esan dudan moduan hori, logika bati erantzuten diola eta orain gogorrago kolpatzen gaituen arren horrek ez duela esan nahi, beste momentu batean berriz etorriko ez denik. Ezakit, Jon, honekin erran nahi dugun eskusa moduan erabiltzen ari direla elite ekonomikoek Ukrainako kontua, pandemiaren afera, nolabait langira gehiago estutzeko eta hortik etekin gehiago ateratzeko? Bai, zalantzarik gabe guk ez dugu ukatzen, honek eraginik ez duenik. Jakina, horre azkenean kapitalismoan lehia nagusi da eta aipatutako elite horiek ere haien artean lehia etengabean daude, bai. Ordantzuk zure enpresak lehia horretan jarraitzea nahi baldin baduzu, zuk azkenean egin behar duzuna da, etekin tasa hori zure mozkina mantendu edo igo, gero beste inbertsio batzuk egin ahal izateko. Eta guk zentzu horretan ulertzen dugu, eta agerikoa da esetarako, azkenengo 2 urtetan enpresari handien etekinek 121 egin dute gora. Eta uste dute datu hori nahiko argigarria izan daitekeela. Guk benetan gure gerrikoak estutzen ditugun bitartean, beste askok egoera hori baliatuta haien mozkinak handitzen dituztela. Nik horri gehitu nahiko nioke Ukrainakoa eta pandemia ekarri dituzula, askotan hori erabiltzen direla aitzakiatzat horrelako kausa transbertsalak edo denen zentzu komunaria erantzunez nahiko ulergarriak izan daitezkenak, Jon esaten arien bezala bizi baldintza okerrago, kaskarrago, prekarioago batzuk normalizatzeko. Orduan esaten zaigu Ukrainako gerra dela eta denok estutu behar dugu gerrikoa, denek jaitsi behar dugu energia kontsumoa eta bar. Ikusten dugunean, egiturazko kausak dituen krisi baten aurrean gaudela, eta pandemiaren kudeak eta gerra eta bar krisi horren manifestazio konkretuak besterik ez direnean, nola erabiltzen diren, azkenean krisiaren ondorio edo manifestazio hauek, denon batasun moduko bat aitzakiatzat hartuta, bizi baldintza prekarioago horiek normalizatzeko, ez dakit hau. Ez dakit onartuko duzuen, Naomi Kleinek erraten zuen shock doktrina halako zerbait da? Hortik doa bai nik uste hori da, erabiltzen direla halako fenomeno shock soziala eragiten dutenak, bestelako neurri batzuk atzetik sartzeko, ez? Bai, gehitu nahi nuena da, ez hori bakarrik, eta hain zuzen gobernuek edo agintariek, politikari profesionalek, hori dute nolabait haien bide horria, ez? Egia da, krisi garaian gaude, zinbestean etengabe entzuten dugu krisia, neurriak hartu behar dira, eta neurriak hartuko dugu baita ere zuek laguntzeko, bai? Langile klasea guk ere lagunduko dugu. Eta neurri batzuk hitz egiten da adibidez, gobernurik progresistena daukagula une honetan, eta ezkutu soziala martxan jarri dutela, bai, pandemiaz geroztik, baina nolabait guk uste dugu neurri horien funtzioa, nolabait haserrea, nolabait isiltzea dela, bake soziala bermatzea, bestelako aurrekontuekin inaundi batean nahi dutena egiten jarraitu ahal izateko, ez? Eta neurri horiek, hori, esan bezala baliatzen dira, nolabait esateko ez guk zeo zer egiten dugu, badakigu sufrituko duzuela, baina hona hemen neurritxo batzuk, gutxi batzu bentsat izanen diren arren, baina behintzat zeo zer egiten dugu orduan
ezin dugu zuen leporatu ez dugula deus egiten. Baina, karo, aldi berean, soldata minimoa kobratzen duen norbaitek errango dizu, aizu, baina nik orain, 1.081 euro kobratzen ditut, igo da, soldata minimo interprofesionala, eta gobernu honekin egia da, bertze gobernu edo legealdiekin alderatuta, proportzioan nahiko igo dela, eta segurazki norbaitek erranen dizu, aizu, nire bizitza hobetu da. Karo, baina zuk pentsa, zure soldata zertxo bait igo den arren, ziurrenik, horrela kobratu izan baldin baduzu zeure bizitzan, ez duzu halako aurrezki, zure aurrezkia ez da izanen oso handia, eta ziurrenik alokeran bizitzara. Ez papa, erentzian jaso izan duzulako etxe bat, edo, bueno, baina gero eta jende gehiago bizi da alokairuan, ez duelako etxe bat erosteko baliabiderik, ez duelako orain momentu honetan etxe bat erosteko eskatzen dizutelako halako diru kantitate handia, lehenik eta behin. Hortaz, nahiz eta egia esan ikusten den hori soldatiko gora egiten dela, bizitzak berak askoz ere bizaren prezioa askoz ere handiagoa da, askoz gehiago da pagatu behar duzuna bertan bizitzeko, esaterako Nafarroan 2015 urtetik 140 igo da alokairuaren prezioa. Eta orduan pertsona batek bere soldataren lehen 100 pentsa ez dakite, 30 eskaintzen baldin bazion etxe bizitza ordaintzari, momentu honetan agian 150 edo gehiago izan daiteke alokairuak igo direlako, horniduraren ordainsariak ere igo direlako, eta bar. Iberdrola, Petronor, Santanderrek, historiako mozkin errekorrak izan dituzte, hain zuzen ere, noiztik eta pandemiatik, hau da. Gusto krisian jendea zegoen momentu horietan, haiek inoizko mozkin handinak, hemen aipatzen ziguten moduan. Hala ere, erraten genuen Jone, eta akitau galdera, tesi baterako galdera bat dela, baina, karo, aipatzen dugu langileen bizitzak prekarizatzen edo zailtzen ari direla, ez? Baina, nor kontsideratzen alditugu, langile, ez? Diot, ez nolabait ere asmo teoriko batengatik, baizik eta, karo, jende handitzek erraten alduelako. Karo, ni medikua naiz, ni non nago, ez? Ni langile konsideratuko naute, kontseilu sozialistatik adibidez? Langile izatea guretzat ez da zerbait identitarioa. Hau da, langile izatea, askotan gertatzen ez niz, langile klasikoa nik badaukatolako erosotasun bat, baina guretzat zerbait objektiboa da, bai? Egia da momentu honetan oso heterogeneoa dela gizartea eta ez dela agian garai batean bezalako ezberdinketa ageriko bat ikusten, bai? Baina guk definitzen duguna da, langile klasekoa da, ezinbestean, hurrengo gunean, bizirauteko edo lanera joan ahal izateko lan egin behar duen pertsona bat. Hau da, nik dirua behar dut. Momentu honetan nire bizi bitarteko guztiak merkantilizatuta daude. Hau da, nik jan behar baldin badut, erosi behar dut, nik bizi nahi baldin badut, pagatu behar dut etxea edo alokera edo dena delakoa. Nik lan asko egiten dudalako, aisialdia izan nahi baldin badut, ziurrenik pagatu beharko dut, edo asteburuan hartzen dudan kaina, edo kanpoan afaltzea, eta bar, nolabait, gure bizitza guztia edo beharrezkoa zegoen hori merkantilizatua dago. Hortaz, dirua ezinbestean behar dugu lan egiteko, eta horiek dira guretzat, hain zuzen, langile klasekoak, hau da, zuk duzun gauza bakarra, askotan desjabetua hitza erabiltzen da, zergatik ez dugulako jabetzarik, gauza bakar baten jabe gara, eta hori da gure lan indarra, hau da, gauzak produzitzeko daukagun gaitasuna. Eta hori da, hain zuzen burgesiatik ezberdintzen gaituenak. Burgesiak baditu produzitzeko bitartekoak eskura eta besteen lan indarra erosten du bere etekin horiek ziurtatzeko. Eta hor, barkatu, igual jabardura bat ere, galdera diozun bezala oso zabala izan daiteke, sakondu daiteke pilo bat. Urte, mendeak, mendeak eta guk ere behar bada ez dugu guztiz argi, ez? Baina egia da langile klaseaz ari garen arren, ez dugula langile klasearen barneko aniztasun hori guztia eskutatu nahi. Hau da, barkatu, langile klasean badaude estratu ezberdinak, badira, errenta mailaren arabera nahiko erraz ikus daitezkeen maila ezberdinak, badira jabetza kontuetan sartuz ere, etxe bizitzaren jabetza eta bestelako mekanismo sozial ezberdinak, langile klasearen baitan estratu diferentziatuak eta interes objektibo ere ezberdinduak sortzen dituztenak.
Orduan, guk alde batetik hori egiten dugu analisi edo erabiltzen dugu kategoria analitiko objektibo bezala, ez langile klasea eta burgesia baliagarri zaigulako ulertzeko zein indar sozialek gidatzen duten logika kapitalista eta klase borroka, ez da, eta hor guretzat funtsean garrantzitsuena hori da, ez, ekoizpen bitartekoen jabetza, ez jabetza, nor daukan bere lan indarra besterik ez bizirauteko eta nork badituen bere irabaziak mantendu eta handitzeko bitarteko horiek. Baina bestetik guretzat garrantzitsuena igual posizio politikoa da, ez? Ta badaude batzutan langile klasearen estratu batzuk, eta hor kokatzen dugu klase ertainaren fenomenoa, ez? Justuki posizio kontserbadoreagoak dituztenak haien jabetzak mantendu nahi dituztelako, haien etxebizitza jabetzan oso adibide garbia da hemen gertuan, haien bizi maila, ongizate estatu bat edo horren defentsa itxi bat egiten dutelako, ez? Askotan gainerako munduko periferiaren espoliazioan, arpilatzean oinarritutako ongizate estatuetaz ari gara, Europan kasu, baina hori, funtsean guretzako indar sozial horiek, ez, ulertzea zein den gizartean klase bereizketa hori markatzen duen lerroa oso garrantzitsua da, politikoki baditu implikazio garrantzitsua. Eta igual, ez dakit argitu edo gehiago nahaztu dudan azalpena, baina baude hor gauza. Estratuak eta badirela, ez, diferentziak. Claro, aipatzen zenuen, ez, ego globalaren ardatz hori edo periferiena, hor norbaitek ere jone errango zuen nola langileak. Nola langileak, haizu, ez, gu gara ego globaleko hauek egiazki ez duguna deus ere, zuek baduzue ongizate estatu bat, ez, baduzue segurantza soziala, baduzue, bueno, ez, soldata minimo batzuk, duinak izaten aldirenak bizitzeko. Claro, egia da, ez, munduko egoera begiratzen duzunean, aipatzen genuen moduan, ze puntotaraino ez algara gu gehiago errango dutela, iduri burgesiara, ez zenez langile klasera. Bai, baina aipatu bezala, burges izatea ez da eroso bizitzea edo ez, agian burges bat ez da eroso bizi, agian langile batek baino lan ordu gehiago sartzen ditu, baina kontua da bizitzaren kontrola eta erabakimena askotan bere gain dagoela, ez? Berak erabakitzen du kapitalismoaren olatuan segitu ala ez. Eta zuk aipatzen dituzun ego hemisferioan agian hemen itxuraz eman dezake opulentzian bizi garela, baina egiazki beste auzo batzutara, ez, auzo ezberdinak daude, eta zuk joaten bazara bestelako auzo batera ikusiko duzu opulentzia hori agian ez dela hain agerikoa. Bai, gauza bat da zein itxura ematen den, eta beste gauza bat da zein den errealitatea. Eta krisi garaietan, pobretze hori gero eta evidenteagoa egiten denean, hor ikusten zaio, ez, kapitalismoari zein den miseria hori. Akitzegatik problematizatzen kontu ja berez problematiko hau. Karo, mugimendu ekologistak orain, gainera hau, ez, oraindik ere gehiago zalantzan jartzen ari du, egin batean, zeren erraten duena da, karo, egia da prekarizatzen ari garela, ez, baino aldi berean, eaeko, ez, jendearen bataz bertzeko oinazka, nolabait ere, ez, aztarna ekologikoa, segurazki bi planeta eta erdiko, ez, orduan erran nahi du, planeta eta erdi bat nonbaitetik kentzen dela, edo nonbaitetik lakosten dela, eta orduan mugimendu ekologistak erraten du, karo, ez hemen kontsumoa jeitsi behar da, oraindik gehiago. Hor badago, ez, olako dilema edo tentsio zail bat, nola izaten algara aldi berean, ez, pobretuak eta aldi berean kontsumo altu bat duen gizartea. Askotan kontraesanak gatoz erantzukizunetik, ez, edo ustezko erantzukizunetik, hau da, noren erantzukizuna da mundua konpontzea, noren erantzukizuna da neurriak hartzea gauzak aldatu daitezen. Jakina guk gauza asko egin ditzakegu, eta inondik batean egietako bat antolatzea da, ez, mundua eraldatzen saiatzeko behintzat. Baina ekologismoarekin lotuta, uste dugu askotan fokoa ikaragarri jartzen dela norbanakoarengan, hau da norbanakoak neurri hauek hartu beharko lituzke, besteentzako, ez, eta inondik batean tendentzia batzuk daude, hau da ez dugu nik praka bat erosten baldin badut, diru askoz dudalako, eta 20 euroko praka bat erosten baldin badut, eta 2 hilabetetan izorratzen baldin bazait beste bat erosi beharko dut. Baina izorratzen zait, hain zuzen, kalitatea ez delako honena. Esan nahi duena da, tendentzia dagoela konsumorako, gu horretan bizi izan gara. Gainera, lan egiteak nolabait privilegio hori ematen digu, ez, kontsumitu ahal izatea, eta gu horrela, nolabait, horrela
ase betetzen dugu geure bizitza ere, ez, kontsumoa delako, bira, nik behintzat, esfortzua egiten dut, lan egiten dut, hortaz kontsumitu dezaket. Eta orduan, zentzu horretan, norberaren erabaki txikietan jartzen da fokua, baina guk uste dugu enpresaria handiek bereziki aztarna ekologikoan asko eta asko dutela esateko. Eta askotan, eta ez bakarrik enpresaria handiek, baita ere enpresari handiei mugak jartzen dizkieten, edo behintzat mugak esan dezagunez, politikari eta agintari profesional horien erantzukizuna ere azpimarratzekoa da. Bai, eta nik horre gehitzea ñabardura ere, askotan, ardura individuala esari garela eta horrelako esari garela, ez hortzimuga iraultzaile bat ez izateak eramaten gaitu bizi dugun ziklo honen eta krisi honen eraginak gure egitera eta horiei funtzionalizatera, eta horren adibide bat da kontsumoa jaitsi behar dugu. Haizu, pobretzen ari gara gaur egun, hori da duela urte batzuetatik gaur arte bizi dugun tendentzia, pobretzen ari gara, kontsumo maila jaisten ari dira, baita zentro imperialistan kokaditzak egun herrialde horietan, lehenengo munduan, Europan eta bar, eta ez baduzu planteatzen zeiten benetan mundua suntsitzen ari den gizarte eredua, hau da, krisi ekologikoaren kausa nagusitzat edo erroko kausatzat ara dezakegun gizarte eredua, gizarte eredu kapitalista, logika kapitalista hain zuzen ere, eta planteatzen baduzu ardura individualean jarri behar dela fokua, ari zara planteatzen irtenbide bat seguruenik etorriko dena, eta gainera ez diona mina egiten benetan mundua suntsitzen ari den gizarte eredu eta horien ardura duen horiei, enpresarien diei, agintariei, eta orduan guk proposatu behar dugu egiten ditugun planteamenduetan, proposatzen dugun gizarte eredu berri horretan, auzi guzti hauek, nola izangoen kontsumoa, nola ustiatuko diren baliabide energetikoak, adibidez, ez hori nahiko auzi garrantzitsua da, baina beti ere, kontuan izan da, planteatuta gizarte eredu honen gaindipena. Ez ardura individual batetik, baizik eta ardura kolektibo batetik, ezta? Hortik. Egiturazko erantzunak ematea hori beti planteatzen dutena kontseilu sozialistatik, irakurketa sozialistatik, orokorrean ez beti begiratzea egiturak zer dagoen hor atzean, batzutan hain erresa ikusten ez den hori, eta hain erresa ikusten ez den hori da aipatzen genuena, ez? Testu inguru honetan zer badu ikusteko etxe bizitzak aipatzen zigun Jonek, bizitzaren garestitze bat ematen ari dela, hor ofentsiba ekonomiko moduko bat, elite ekonomikoek abiarazten ari dutenak, nolabait ere langileen bizitzak estutzen, eta etxe bizitza sindikatutik pentsatzen dut hemen bertan txertatzen dutela haien irakurketa ulertzeko hain zuzen ere guri ukitzen digun errealitate honek, etxe bizitza lortzeko zailtasun guzti hauek, nondik etortzen diren, ez? Beraz, Iker, zuri galdetuko dizut hortik. Nolabait ere, Jonek jarri digun plano honetan, zer du ikusteko, ez? Etxe bizitzak edo nola irakurtzen duzue, orain, hemen bizitzen ari dugun etxe bizitzaren problematika. Bai, gure ustez, etxe bizitza bizi bitarteko oinarrizko bat denean, hor kokatzen dugu bizitzaren garestitze honek eta krisi honek erabat zeharkatua, ez? Etxe bizitza izango litzateke, soldata zentzu zabalean hartzen badugu, soldata izango lirateke gure diru sarrerak eta diru sarrera horiek bermatzen dizkiguten edo ahalbidetzen dizkiguten bizi bitartekoak, etxe bizitza hor barnean sartzen dugu, sistema horren barnean, esan bezala diru sarrerekin, lan arloarekin, bestelako diru sarrera nola dira errenta eta barrekin batera, eta baita beste bizi bitarteko batzuekin batera, izan energia, elikagaiak eta oinarrizko produktuak eta abar. Orduan, zentzu horretan, azken urteotan, etxe bizitzan lurreratuz pixkat Jonek hemen azaldu duen marko hori, ikusten dugu nola zailtzen ari den. Krisiak ekarri duena da, zailtzen ari dela etxe bizitzarako sarbidea, gizarteko gerota kapa gehiagorentzat, ez? Alokairua garestitu da pilo bat, Jonek eman du datua lehen, Nafarroan baita ere, etxe bizitzaren jabetza ere gerota, 2008ko krisitik gerota zailagoa da horra jabetza eskuratzea, hipotekak, interes tasak igo dira oraintxe bertan, etxe bizitzaren eraikuntza gastuak ere asko garestitu dira. Eta hori guztia
esan bezala, horrek guztiak dakarrena da, etxe bizitzarako sarbidea zailtzea, are gehiago lehen zaila bazen, orain are gehiago, ez? Sektore batzuk beti kolpatuagoak dira, horrelako testu inguruetan, ari gara gizarteko sektore proletarizatuenetaz, ez? Gazteek emantzipatzeko dituzten zailtasunak ikaragarriak dira. Datua ez dut, baina emantzipazio maila Nafarroan asko jaitsi da, 35 urtetik berakoetan. Etxe bizitzaren kasuan nabarmen kolpatutako beste sektore bat etorkinena da. Hau da, pertsona migratzaileek askoz ere oztopo gehiago dituzte etxe bizitzara sarbidea izateko. Arazo ekonomikoei, bestelako oztopo burokratiko eta razista eta halako egiturazko beste oztopo batzuk gehitzen zaizkielako, eta bar. Orduan, hor mugitzen gara, ez? Hor, testu inguru horretan. Testu inguru honetan, hain zuzen ere, sortu zenuten etxe bizitza sindikatua, ikusten zenuten nolabait ere, bazegoela hor hutsune bat, ekiterako orduan, ez zagoela edo irakurketa edo antolakuntza hori? Bai, guk etxe bizitzaren lanildoa edo etxe bizitzaren auzia Kontseilu Sozialista aurkeztu zenetik, 2008ko abenduan, presente izan dugu, ez? Horren adibide dira etxe bizitza jardunaldiak, burutu genituela 2008 batean, bestelako kanpaina politiko batzuk ere egin ditugu, etxegabetzen aurkako sarea eta Nafarroako etxegabetzen inguruko diagnostikoa ere plazaratu genituen joan den urtean, etxegabetzen arazo hau sozializatu asmoz. Eta guk, mugimendu sozialistatek oro har, auzi hauek guztiak loturan ulertzen ditugu, lehen esan dut etxe bizitzarena, baina baita elikagaiena, energiarena, lan arloarena, horiek guztiak loturan ulertzen ditugu eta ikusten dugun beharra da horiei guztiei estrategia sozialista baten baitan erantzutea. Hau da, badaude bestelako gizarte mailan beti daude arazoei partzialki edo nolabait erantzuna ematen dieten kolektibo, elkarte eta bestelakoak, baina gure apostua da hauek guztiak lotzea estrategia sozialista baten baitan, ez? Eta gure proposamen politikoa edo gainetik azaltzeko, ez dut gehiegi sakonduko hemen, ez? Igual ez digulako gehiegi ematen, baina arlo ekonomiko gisa izendatu ditzakegun horietan, hau da lan arloa, etxe bizitzaren arloa eta bar, kontzeptu bat erabiltzen dugu gure proposamena laburbiltzeko eta kontzeptu hori da autodefentsa sozialista. Eta autodefentsa sozialista kontzeptu honek, hasiera batean igual bati arraroa egindakioke belarrietara, baina guretzako barnebiltzen duena da borroka hauek guztiak, esparru hauetako borroka guztiek barnebildu behar dituzten izaera bai defentsiboa eta baita ofentsiboa ere. Defentsiboa esaten diogu autodefentsa hitzak adierazten duen horri, hau da, defendatu behar gara gure bizi baldintzen okertzearen aurrean, jasate ditugun erasoen aurrean, etxe bizitzaren kasuan ditugu prezioen igoera, baditugu etxegabetzeak, baditugu etxejabeen era guztietako gehiegikeriak normalizatzen ari diren testu inguru bat, badugu okupazioaren aurkako ofentsiba eta bar. Orduan, defendatu behar gara eta gure bizi baldintzen hobekuntzara jo behar dugu, ez? Bai, kasu individualetatik hasita, kasu kolektiboetaraino ere bai. Eta, esan bezala, borroka hauek izaera defentsibo hori dute eta hori beharrezkoa da, iaia biziraupen kontu bategatik existituko dira, ez, izaera hori duten borrokak, baina ez gara hor geratu behar, defentsa huts batean, erresistentzia huts batean, bestela egongo ginateke gaixotasunaren sintomak horrela era isolatu batean borrokatu, baina gaixotasunaren kausei aurre egin gabe. Horregatik esaten dugu ere borroka hauek izaera ofentsibo edo nahi bada ulergarriago egiteko, eraikitzaileago edo propositiboago bat izan behar dutela, ez? Eta horretara dator autodefentsa sozialistaren abizena, sozialista. Guk esaten dugu borroka hauek guztiek seinalatu behar dutela egiturazko kausa, lehen komentatzen ari ginena, ez? Adibide batekin jarraitzearren, etxegabetzen kasuan zuk etxegabetze bat gelditu dezakezu edo indar handiago izan ez gero, etxegabetze gelditu aldituzu, baina etxegabetzeen auzia, etxegabetzeak beraiek etengabe reproduzitzea ahalbidetzen duen, eragiten duen gizarte eredua ez baduzu gainditzen, ez duzu ezabatuko arazoa errealki, ez? Egun etxegabetze gelditu, baina etxegabetzeak jarraituko dute. Etxegabetzeak sortzen dituen sorburua edo logika kapitalista hor dagoelako oraindik ere funtzionatzen. Orduan, horren gaindipenera jo behar dute borroka hauek, ez? Horregatik izaera ofentsibo edo hori. Nola jo? Hori bide prozesu luze bat dela ulertzen dugu. Gaur-gaurkoz etxebizitza sindikatutik egin dezakegun ekarpena, gure ustez da, zentzu kulturalago batean edo nolabait esatearren,
gizarte eredu kapitalistaren aurkako ez dakit, propaganda edo elementu diskurtsibo hori txertatzea, hau da, mundu ikuskera kapitalistari aurre egitea, eta gure proposamena mahai gaineratzea, eta arazo individual bati aurre egiten diogun bakoitzean, arazo individual horren atzean dagoen egiturazko kausak seinalatzea. Eta bestetik, zentzu kultural honetatik haratago, lortu nahi duguna gure borrokekin, gure eguneroko borroka prozesuekin da, gure antolakuntza independentea, proletalgoaren antolakuntza independentea ditzen dugun hori indartzea. Ulertzen dugu, independenteak izan behar garela, antolatzerako orduan, instituzioetatik, enpresari handien influentziatik, hau da, gizarte eredu kapitalista erreproduzitzeko interesa duten sektore horietatik guztietatik independenteki antolatu behar gara, eta zentzu horretan honelako tresnek, etxebizitza sindikata bezalako tresnek, haien borrokekin ekarpena egin nahi diote antolakuntza hori gutxinak indartzeari, gaitasuna gero eta gehiago izatea, gure bizi baliabideen, kasu honetan etxebizitzaren gaineko erabakimena progresiboki areagotzea, eta azken finean, horrelako instituzio independienteen edo tresna independienteen garapenak baimenduko digu argiztatzea pixkanaka, zein izango diren etxebizitza sistema sozialista horren, eraiki nahi dugun etxebizitza sistema horren ezaugarriak, ez? Hori egingo dugu, zentzu kulturalago batean, hau da, gizarte eredu kapitalistari gure proposana kontra jarriz, baina baita eguneroko borroketan garatzen ditugun gaitasunetan, kontrolatzen goazen esparru horietan ere bai. Eta hori da gure ustez bidea etxebizitza benetan doakoa, unibertsala eta kalitatezkoa izateko. Hori da, esan dezagun gure proposamenaren funtsa, gure ustez kapitalismoan gauza ezina den hauzia, baina gizarte eredu sozialista batek bete beharko lukeena, ez? Eta, bukatzearen autodefentsa sozialistaren honekin, ulertu behar da, nahiz eta esan dudan hau, batentzat izan ezeke jo, baina hauek ze ari dira planteatzen, ez? Ulertu behar dugu hau gure proposamen politikoa da, baina gaur egungo gaitasunetatik abiatzen gara, humiltasunez, gaur egun hasi besterik ez gara egin, etxebizitza sindikatuarekin, eta honek markatzen digu pixkat bidea, noruntz jo behar dugun, baina, igual orain azaldu aldizkizu gure lanlerroak aurgaurkoz zein diren. Galdetu behar nizun, lehenik eta behin, hor etxebizitza sindikatura hurbiltzen bada norbait, zerekin aurkituko da edo zertan eginen du lan egunerokoan? Bai, esan bezala hori gure gaitasunetatik abiatzen gara, eta gaurkoz martxan ditugun lanlerroak, kontuan izanik azaroan aurkeztu honen sindikatua, abenduan ia horra ziginen martxan, kartel bat plazaratu genuen, bere garaian, eta hor labur biltzen dira zeintzuk diren lerro hauek, ez? Kartel horretan zerrendatzen ditugu etxebizitzarekin izan daitezken zenbait arazo, izan etxegabetzeak, izan kontratuaren baldintzako kertzea eta bar, eta horien aurrean zer egin dezakegun, zer egin dezake sindikatuak, zer egin dezake pertsona batek beste batzuekin antolatuta horiei aurre egiteko. Baditugu batetik aholkularitza juridikoa, hau da, kasu bakoitza, egoera bakoitza alden heinean baloratzen dugu eta horri erantzun bat ematen saiatzen gara. Bestetik elkartasuna eta babesa antolatzea, hori nabarmentzen dugu ere, izan ere horrelako egoera arazoetan behar asko suertatzen dira, egoera bortitzak dira askotan eta horren aurrean kolektiboki zuzenean kolpatutako pertsonekiko elkartasuna eta babesa antolatzea ezinbestekoa da, eta bestetik mobilizazioa eta borroka. Dira, nabarmentzen dugun beste elementu bat, batzuetan puntu batera heltzen garelako, zeinetan beharrezkoa den jada borroka prozesu bat mahai gainean jartzea, egoera publiko egitea eta mobilizazioaren elementua ere hor mahai gainean jartzea. Azken bi hauek, elkartasuna eta babesa eta mobilizazioa eta borroka, lotuta daude fenomeno batekin, dela horrelako arazoak etxebizitzarekin lotura duten arazoak batez ere askotan isolamendutik bizi dituela pertsona bakoitzak. Etxejabea du aurrean, eta etxejabeak esaten dio, joan behar zara, edo alokairua igoko dizut, edo bestelakoak, eta pertsona gehienek, gaur egun dugun babesgabetasun egoera honetan, hau da ez dugu horren aurrean defendatzeko tresna eraginkorrik, pertsona gehienek egiten duten autua da, nik beste leku bat bilatuko dut, alba dute, gehienetan hori zaila izaten da, baina borroka edo gatazka bat planteatzea bere etxejabearen aurrean zaila izaten da. Eta sindikatua bezalako tresnek egin nahi dutena da, individualki isolamendutik
bizi genuen hori kolektiboki aurre egitea. Ezta? Kolektiboki aurre egitea etxe jabeari, kolektiboki aurre egitea instituzioei eta bestelako erasoak gauzatzen dituzten agente horiei. Indar pertsona bat bakarrik zegoena indartuta egon dadin, ez? Laneko autodefentsa sareak hori ere urteak daramatza Iruña herrian, gaur egun Kontseilu Sozialistaren parte da laneko autodefentsa sarea ere, bazuen lelo bat da bakarrik ezin elkarlanean aitzin, ez? Hau da, erantzun kolektiboaren behar hori mahai gainean jartzea. Eta bestetik ere, gure bilan lerro hauei daude lotuta, gero eta indar handiagoa izan, orduan eta indar kolektibo handiagoa saretu, aurrean ditugun horiek gehiago pentsatuko dute, hobe pentsatuko dute, ea orain arte bezala jardungo duten. Azken urteetan asko normalizatu direlako, etxe bizitza sindikatuaren kasuan ikusten ari gara, askotan, era guztietako gehiegikeriak eta abusuak etxe jabeen partetik aprobetxatuta, jendeak ez dituela askotan, inkluso gaur egun nahiko murritzak diren gure eskubide horiek ezagutzen, eta babesgabetasun hori aprobetxatuta, horrelako gehiegikeriak, praktika mafiosoak eta barrak erabiltzen dituzten. Arazoak sozializatuz, mobilizazioa planteatuz, elkartasuna antolatuz, horri guztiari gutxinaka buelta ematea gure asmo. Kapitalismoak eragiten duen egiturazko arazo horretan, bizitzaren garestitzea, eliteak nolabait ere lukratzen ari diren biztarte horretan, eta hor, etxe bizitzak duen tokia hori da eskaintzen dutena, Kontseilu Sozialistak eta etxe bizitza sindikatuak irakurketa orokor hori beti estrategia sozialista horren barruan, hori da beren proposamen politikoak, gaur bakarrik ikusten duzuenez, sarrera bat egin diogu eta hala ere luzerako ematen du, bakarrik galdetuko dizuet Jon eta Iker, nola jartzen alda kontaktuan zuekin, Kontseilu Sozialistarekin, norbaitek parte hartu nahi badu honetan? Badugu, etxe bizitza sindikatuaren kasuan telefonoa eta emaila ditugu, lehen aipatu izuan kartel horretan jarri genituen, eta kalean propaganda egin dugu hainbatetan. Telefonoa, hemen telebistan botako dut, alda? Nola ez? 624-895-314, eta emaila badugu gurea propioa, esindikatua.irunherria, enerekin, noski, @gmail.com, eta kontseiluak badu berea ere, irunherria@kontseilusozialista.eus. Orduan, harremanetan jartzeko bideo horiek baditu gaur-gaurkoz. Beste batzuk izango dira, edo gure propaganda eta gure mobilizazioetan, hor ikusiko gaituzue. Eta bertzen azare, pentsatzen dut, sareetatik, sare sozialetatik bilatzen alko dela, hor kontaktuan jarri. Pentsatzen dut, arazori gabe zuekin harremanetan jartzeko, kaletik ere ikusten badizuete, hori da, bada modu bat. Eta hurbildu hori ere modu bat delako. Jon eta Iker gaurkoan hemen kontatzen estrategia sozialista hori zertan datzan haien irakurketa eta konkretuki etxe bizitzaren kontu horretan nola gauzatzen den edo nola errealizatzen den guztia. Ikusiko ditugu seguro lanean hemen Iruña herrian. Gaurkoz behintzat eskertzea, bakarrik zego geratzen, eskerri honen eta eskerrik asko. Eskerrik zuei. Eskerrik asko. Hauxen dena, hemen gaurkoz magazinean zuei eskintzeko genuena, bihar ere hemen egonen gara, hortziralean eta gero larun batean, zeren larun batean deskantzatzera goaz. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. birgaitzeeraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.